Azkenien etorri da, Asad Elixir aurkurtin ertentzun, eta Asaden arrakasta handilekin, azkenin Asar eta Yara Rosa die, perfume arabe guztien familia eman debenak beste batzukin tartien. Baina, saldu horiek egite horita jamra daula. Orduan, Asad Elixir. Zer da, normalin espero da, Elixir batek, izetik gauze beha, baina intensugo intergeiokin, abar. Hori nik izate izuet, ez da berez hainbeste betetzen. Oin Elixir bihurtzi modan dago. Lehen de toalet eta ode parfum bihurtzen bezala. Baina kimikak ez du hain hola funtzionatzen. Orduan, ez da iguala eta planteamentu bat pixki diferenti du. Ez da zorrotzo. Asad normala, freskuo da. Oin zaituko pixket, memoria egiteko. Gustuzu eleganti igual da, prezio ze berdin dago, eta ondo vaporizatzeu. Baina usaitzezunin, erterila ez da, bestia, bitxillo, Asadetiku da bitxillo, freskuo, pipermin, puntu bat gehiago bezala akordarazteuna, hau da serioa, pixkete helduo bentsako igual, okazillotako gehiago, eta esatekotan, igual, hotzetako gehiago, uderako baino. Zike planteamentua da pixkete elegantioa. Zer gertatzea? Baina nahiko elegantioa zala hau. Eta punto, elegante, dotore serioa bat eman baino, eskenin debe ilundu. Nire guztako estetikoki oso ilun eta dana bihurtu debe. Baina egia izan, patxuli puntu hori da ipatzeio jendiek, antzemateiola, pixketola da. Hone bizi kolorik, askotan diseinadorik ez debe zuturpuntak jarritiko egiten. Itebe, adierazteko bere izaerie. Eta hori normalin ondo lantzebe. Eta ikustezue, pixket horti dihue enfokie. Orduan, merezi du, eharrago da, Asad lehenku gustatzen bazatzu, eharkiza badearekin, baina berria guzaitzina batzuk amilatzeko, ere igual asko gustatzen zatzu. Bakoitzetan bezalako da, eta honena etortzi den da probatzea. Eta bestela, valorederogeria.com hor gaude. Arte!